mendiko sailkapeneko lider, Nafarroako itzuliko lehenengo etapa honen estean, batez ere aldeak itxura oso eman du, eguneko iesalditako batzutan sartu zera, mendiko sailkapena irabazi ezu, eta gero 9. sartu zara. Iker ere lehenengo taldetxoan sartu da, 4 txirrinduari sailkapena oraindik ere lehiatzeko moduan, bikain hasi zarete, erreferentzia zareten horretan. Bai, Iruneko lasterketan ikusi gendun bezala ez, talde oso indartsu dau, eta generalerako oso talde potente ekarri dugu da horretan saiatuko gara ez. Esan bezala 4 txirrindulari guz, eta azkenien aukera askorekin irabazteko errezago izango dugu, ezta? Oso ondo defendatu zarete berez etaparik zailenean edo etaparik samurrenean zuentzat, bihartek aurrean mendia hasiko, bihar etapa gogorra izango da Ezkabako helmugarekin, eta hor seguro zuen doaiak hobeto erakutsiko dituzuela. Bai, azkenien gaurko etapak suerte faktore oso handi bat eukan, azkenien esterratoko zatian edozein aberia mekaniko izaten bozu eliminaute paraten zara metatik hain hurbil egonda, eta suerte ez dugu eukin, Trigok bai euki da barazo txikitxo bat eta atxean gara behar izan da, baina besteon partetik suerte euki dugu da lehenengo taldetxoan sartu ahal izan gara, eta hortxe gauz dano generarien ondo. Generala oso justu geratu da, baina orokorrean esan dezakegu ez dagoela margin handirik mugitzeko oraindik ere oso estu zaudetelako. Bai, argi da, azkenien oso txirindulari kantitate oso handia dau denbora oso gutxian, bai bonifikazioak az ganera, bihar irabazten dauenak seguruenik generalien lehenengo ingo dau barriro, orduen ez dau SB salduta. Gaur arazoak izan dauena, agian parau alizen da eliminauta, baina irabazteko ondino ez dau SB sanda. Eskerrik asko da sortean bihar. Zuri, mila esker.